Azkenik, zuk bakit galdera futuribiletan, eta galdera ez da bola, esatazko bolari ez daukago, baina zuk ze bilakaera horrek ustun ez zulanerako eskubidearen kontu honetan, hemen? Ze bilakaera, azkenean, zera, nik ustet, azterketa egokiena izango litzatekeela zabala, ez? Makro azterketa, ez? Orduan, aldagai batzuk dira epe motzekoak, aldagai ekonomikoak, baina musean bezala haundietara jokatu ezkero hemen jokoan dagoena da eredua, ez da? Lehengo galderaren inguruan, ez? Ereduak markatzen du lan eskubidea zenbateraino babesten den, edo ez? Eta azkenean legeak ere dira testu inguru politikoaren ondorio. Beraz, ze garapen eduki duko du honek? Ba, honek jarraituko dio bizi dugun garapen ideologiko eta indar korrelazioen bilakaerari. Hori bai esango nuke. Zein izango den bilakaera hori? Ba, noski ez dakidala, baina zer esan? Ba, berriro ere ikasteko askotan aurrera begira, aurrera begiratzeak ematen diguen ikara hori dela eta horren ezerna atzera begiratzea eta nahiko erakusten digu historiak, ezta? Orduan, agian gertatuko da beste inbastetan gertatu dena. Jarretzen badu egoerak okerrera, eta langileak estutze prozesuan aurrera jarraitu ezkero, ba, egoera irauli egin daiteke, eta txamponari buelta eman. Lan zuzenbidea gehien indartu da, ba, langileak oldartu ostean, eta langileak oldartu dira bere goera jasanezina izan denean. Horren egoera jasanezina da, gero eta gehiago. Ego Euskal Herrian aldagaiak hobeagoak dira, besteak beste baita ere langile kontzientzia handia badelako, eta lan eskubideak, baina esaten duen bezala, nolabait endaiamendu gehiago daukalako, bai langileen kontzientzia dela eta horren ondorioz, enpresen jarrera gaitik, ez? Kooperatibak horren adibide argia dira, ez? Kontzientzia horrena eta langileak ba, euren artean aurrera atera autoenplegu kolektiboa, ez da? Orduan zer gertatuko da? Ba, esango nukena, zalantzari gabe, bilakaera juridikoa jarraituko diola bilakaera ideologikoa, eta esan dituen bezala indar korrelazioaren bilakaera. Zein izango den? Ba, seguraski, gauzak zenbait eta korra gara joan, gehiago oldartu ba egoera jasanezin hauetan daudenak, ezta? Naiz eta bizi dugun egoeran ba estatuko mantentzearen aldeko kapital handiak ba bere lanak oso ondo egin erabiliz besteak beste zera edabideak eta egia esan ba bai gaude egoera batean individualismoa indartzeko saio handi bat egiten ari dela, arrakastatxoa neurri handi batean, eta esan nahi den naiz eta egoera jasanezina izan, egoera jasanezinari jendeak erantzun individual bat ematen badio, ba horrek eraingo du segurazki gauzak ez aldatzea, erantzun kolektibo bat egon izatekotan, ba orduan bai egoera aldatu litzateke, ez da. Eta lanaren eskubidea elkarrizketa hau ba, gogoeta bat hori eskatu nahi dizu, erantzi gai honekin lotuta suposatzen dut gauza asko geratzen dira izateko eta eskatuko nizuke hoxe ba, zure galderez kanpoko zure ekarpena ere bai, oso ondo, bai, ba, nik ormen gogoeta bat egin nahi dut eta gero beste zerbait nahi dut planteatu lan eskubidearen garrantziaz, ez da bere testu inguruan, ez da. Nik uste hemen komeni dela gogoratzea ikusteko ze garrantzia daukan, aber. Asko hitz egiten da politika sozialei buruz, ez da, gizarte politikak, ez? Ba, besteak beste, hauteskunde politikoetan bate besteari leporatzen dio politika sozialetan atzera egiten duzu, horrek, nik planteatuko noken aldera zen, edo nahi duan, joratu nahi duan da, zer dira politika sozialak. Zer dira politika sozialak, zer dira gizarte politikoa, zera eskotan ez da esaten. Bueno, ba, zer diren gizarte politikak, gai honen aitatasuna, eta horregatik nahi duen hona jo, saiatu, zera,
lan eskubidea bere testu inguruan eta lan eskubidearen garrantzia bere testu inguruan kokatzeko asmoz, ba, lan, zera, politika sozialen, gizarte politikan, aitatasuna funtsean sortzaio Beveridge jaunari. William Beveridge, ingelesa, bigarren mundu gerra garaian, egin zuen txosten bat, txosten hori izan da gizarte segurantzaren biblia ere, eta Beveridge honek orain azimarratu nahi duanean, egin zuen diagnostiko bat, arrezkeroztik beti egunerokotasuna handia dugu. Berak esaten du, bere garaian Inglaterrako gizartean, baina Inglaterra esatea anekdota hutsa da, ze diagnostikoa unibertsala duari gabe, eta unibertsala eta egunerokotasun handia. Berak planteatzen du, gizartean daudela berak ikusten ditu, identifikatzen ditu, esan da, bost mamu, gaztera ditzuri da gigante bezala, bueno, mamuak, ez? Ba, gigante izatekotan ez zentzu konotazio negatiboarekin beti ere. Eta berak ikusten dituen gizartearen bost emamu hoien aurrean planteatzen ditu bost irtenbide edo bost terapia esan genezake, eta dituzen ere bost terapiaik dira, eta beti izan dira rezkeroztik politika sozial nagusiak. Eta politika sozial nagusiak izango lirateke horregatik edo dira, ba, osasuna aurre egiteko gaixotasunari, hezkuntza aurre egiteko gizarteak pairatzen duen ba, ignorantzia zagintasunari, etxe bizitza, haze arazoa daukagun orain honekin, etxe bizitza arazoari aurre egiteko, gizarte segurantza diru gabeziaren arazoiari aurre egiteko, eta azkenean gutxi dut, gure gaia enplegua, ba langabezian dagoen jendeari laguntzeko. Orduan, hau baldin badira, bueno, hau ez tabereko daiteke, gero aipatzen dira beste batzuk, ez dut nahi eginen diskursu itxi bat honekin, baina berak bostabek identifikatu zituen, eta beti ere bostaben inguruan gabiltza. Egin joiz ez oso guti, besteren bat sartu daiteke, gizarte zerbitzua, menpekotasuna, bueno. Esan nahi dut, bostabek baldin badira gakoak gizarte ongizatean entzat, ba nik uste, eta hori nahi nazkimaratu, bostoien artean, berak ez zuen egin noski, baina zera, hautatu beharregotan zein den garrantzitsuena bani guztetan enplegua dela. Eta zergatik, ze nahiz eta bostabek oso desbainak izan, enplegua neurri handi batean da besteetarako giltza. Enpleguak lan egiten duenari noski ematen dizkio baliabide ekonomikoak. Eta norberaren baliabide ekonomikoekin aurre egitea badago beste beharri, osasuna, hezkuntza, etxe bizitza, eta diru aldi maukazu, ez tezu behar gizarte segurantza diru. Hori ikuspegi dira batetik, eta ikuspegi publiko batetik gauza, bera. Nondik ateratzen da dirua osasun publiko, hezkuntza publiko, etxe bizitza politika publiko eta gizarte segurantza dintzat? Ba, neurri handi batean, lanak eragiten duen errenta ikerpenetik. Orduan, gure gizartean, atzeraka goaz gizartean, esan ez, Europako eredu soziala, gizarte eredua ditu den honetan, gizarte ongizatea, hautatu behar izango benu, nun dagoakoa, lanean dago. Ikuste individual eta publikotik, eta ere, orduan, ba oso egokia ebitzen zait, zuek egin nahi izatena, lan eskubidea aztertzea, ze lan eskubidea da bizigaren sistemaren ardatza, ba, nien ustetan, azaltzen saiatu nahi zen moduan, ezta? Eta horregatik, ba, erabat kritikagarria da, zeran komentatzen genuena, erabiltzea lana, ekoizpen kostu huts bezala, ba, horrek jartzen digu hankaz gora guztia. Bazioak inan, horren bizi garen egoeran, ikusten ari gara, baita Grezian, Portugalen, Espainia estatuan bertan, Europako gure testu inguruan ditu konstituzio antzekoak eredu berari jarraitzen diotena, ezta? Europako gizarte ereduari jarraituz, konstituzio sozialak, estatu soziala, gizarte estatua aldarrikatzen dutenak eta bestea beste beti aurkitzen du hor lan eskubidea. Baina gaur egun, konstituzio azpitik, legez eta praktikan ikusten ari gara beste eredu bat ari dela, ba, itsasoa izango balitz bezala hor betik beste korronte bat pasatzen ari da. Goian,
Azala gustatzen du konstituzioa lan eskubidea eta ez da zer aldatu. Europako gizarte ereduak mantentzen da. Baino